galderak, bai? Hasiko naiz? Bai? Venga. Aintza, mesedez, PowerPointa jarriko duzu? Teknologia berriak, ez dugu ikastaroa jaso kondiokan. Nik ez dut jaso, Aintzan edukator laguntzaile, eskerrak. Ikusten da, Arian, A ber, bai, oin bai. Vale. Aurrera. Bueno, hau, titulua bigarren. Vale. Deialdixa, nondik, gero hau dana jakin txintxilikatuta lagako dugula, bai? Eitzaldixa grabauta dagoen bezalaxe, bueno, honek txarteltxo bezalako nebe PDF batian txintxilikauta gaditzuko dira gero konsultau ahal izateko. Baina, bueno, esango dugu pixkatxo dela laburpena, merezimendu lehiaketa honena. Bueno, hastia zergatik deialdi hau, ez? Badakizue azkenean Europatik datorren kontu bada, gure interinitate tasa oso handia delako, eta ez bakarrik haurreskoletan, baizik eta zerbitzu publiko guztietan, bai? Orduan, egonkortzeko gaur egun bi bide bezala darela esango, bata dela bide juridikoa, hau da, leparteko bat 3 urte baino gehiago eta OPEa gaindituta izan eskero, pertsona batzuk bide juridikoa zabaldu zeben, hau da, salaketak sartu genituen, bai gure sindikatuak bai, beste sindikatuak bai, eta ja hasi dira ateratzen lehenengo epaiketa horiek, eta jendea, funtzionarizatzeko edo behintzat finko izaera izan behar dutela esaten dau sententzia horrek. Horregatik gero, azalduko beste kontutxo bat. Eta gero bai, lege bat dator bai, dala esparru publiko guztian aurrera eramango dan legia eta da oposaketa bitartez jendea egonkortzea. Eta hau da, gaur egun gu jaso dugu merezimendu lehiaketa hau, ez? 12 urte baino gehiagoko plazak eta strukturalak, eta hori pixka teoria da, ez dut uste garrantzia handize gisa daukala. Ja behin, deialdira junda eta deialdizan sartuta, jartzen da, lehenengo deialdizan gogoratzen bazate, 372 plaza eskindiko ziela esaten zen, baina 28 gutxi hau izango di gaur egun zergatik. Oina aipatu duten bide juridiko horren bitartez jendiak egonkortasuna lortu dabelako eta pertsona horrek finkatuko dielako gaur egundaren plazan. Agian gero galdedaria eta zeintzu dira pertsona horrek, guk momentu honetan salaketa batzuk sartuta ditugunak gutxi gora bera jakin gehiago zeintzu dien, baina beste batzuk errekurritu inditu partzuergoak. Orduan, zerrenda hori euneko unean ziur garenean zeintzuk dien pertsona horrek, deituko geu eta gainera partzuergoa beraiekin harremanetan jarri beharko da, sinatu beharko dabe kontratuak. Eta jakin 28 plaza horrek gehiago izan lehizkela, hau da, sententziak atera hala, partzuergoak esan zozkun, ez ebala errekurrituko, ez itxuala gehiago errekurrituko sententzia horiek, eta orduan plaza kopururik gutxitzen joan lehike momentu jakin batean, hemendik eta iraiak batera arte, bai? Eta hurrengo puntura. Joangoa. Deialdizan inguruko kontu guztiak nun topau. Aurreskoletako webunean dago informazio guztia, igual, hau batzuk, izena jakingo zuen, baina komentatzearen nun jungo dien gauza guztiak publikatzen. Ze azkenean, oitxuta gare, hasierako horri hortara joatera, eta harregotea bere mazioa dela, edo beste kontu batzuk horregoten dira, baina badago esteka bat, edo, hasierako horri horretan, OPLEP izeneko atala, orduan, konturatzen bazate eta sartzen bazate webunean, atal horretan dago deialdixa, eta atal horretan jungo die ateratzen deialdi honen inguruko informazio guztiak. Orduan, hasierako pantailan ez da agertuko da OPLEP atal horretan, bai? Hori argitzearen bakarrik, igual batzuk esarete konturatu hor darela, eta, hortxe egongo dalako txintxilikauta informazio guztia.
Eta ja pixkatxo bat deialdira junda, ez, noiz izango da deialdia, ez? Izen ematia izango da otsailaren batetik, otsailean 28. Deialdixan jartzen dau 20 egun baliodun. Baliodun esan nahi dau lan egun. Horregatik, otsailaren batetik, 28 izango da izen ematia. Eta argibide batzuk jarri beharko dituzte, eskatu ditugu gida bat izateko simple, online izango dalako, eskabideak modu elektroniko batean edo online enbiako dia, eta mesedez, ez laga azkenengo egunera arte itxeko. Segero bakizue teknologiekin edo ez dakit, saria ez doia ondo, edo zin dota igo, edo, alako arazoak egon lezke orduan, lehenengo egunean, ez bodozu itxen ez da zer gertatzen, baina ez utzi mesedez azkenengo egunera arte, zalantzak eta argitzeko, bidian denbora dagolako, osea, hilabete osua dago, baina, ez utzi azkenengo astera arte, bai. Eta zer aurkeztu beharko dan? Esatia, argibideak ateratzen danean, deialdixan martzen hasten danean, segurazki beste hitzaldi bat emango dugula, bai, guk bebai, behin gide ikusita, eta saltzeu eta pixka programan, zalantzak eta argitu alizateko, bai, ulertzen dugu lehenengo alditza dela danondako, eta igual, zalantzak egon aldia, orduan, lasai gide ateratzen danean eta jartzen danean martxan, segurazki beste hitzaldi bat emango azalpenak emateko. Eta zer aurkeztu beharko da online momentu horretan, bete beharko dira betiko gure datuak, nana, izena, helbide elektronikoa, telefonoa, eta gero bai, titulazioak eta igo beharko dira. Ze formatutan? Ez dakigu oraindik oso garbi, ez dakigu PDF formatu batian, dana batera, argazkizak balio da ben, eta, hizkuntz eskakizunak, badare, gero baremazioan aintzanek azalduko dugu, bai? Baina, pixkatxo bat jakin, gomendatzen dugu, datuak, paperian daukazuen guztia, etxetik banatuta eukitzen mozu, batu mesedez, hartu denbora pixkat bilatzeko datu guztiak, eta zuen titulua, egako tituluak eta gauza guztiak, gero behin prozesua bukatuta plaza lortu ezkero, bai aurkeztu beharko dituzuelako fizikoki, orduan, lehenengo segurazki dana online izan beharko da eta igo beharko dira plataforma bitatez, baina gero bukaeran eta baita prozesu guztian zehar, azkenean deialdixa irakurri baduzu, jartzen dau, prozesuan zehar epaimaiak eskatzen baduzu aurkeztu beharko dituzu, hau da igual, gauza bat ez da ondo garbi ikusten, edo ez dut oso ilun dago, edo horrelako gauzak ematen badian, beraiek deitu aldotzu eta eskatu eta eramanen beharko die konprobatzeko, bai? Eta gero tasa bat ordaindu beharko da, oposaketak egiten dien guztietan tasa bat ordaintzen da, gure lanpostuaren araberakoa, ez da beraiek altuntun erabakitako prezio bat, araututa dagoen prezio bat da, eta 15,64 euro izango die. Online, offline inleike, honek zezan nahi dau. Izan ematerako momentuan bertan, egongo da aukera bat, ordaindu alizateko tasa hori, eta beste aukera bat izango da, gure bankuan, ordaintzia, baina, hori bidan agertuko jarri beharko da izena, onana, o lo que sea, eta ez da gero ziurtagiri hori bidali behar. Gero beraiek konprobatuko da jaso da ben dirua, eta ia diruko apuru hori ondo dagoen. Egongo da aukera bebai, gaizki sartu bago dirua, edo ez bada ondo agertzen edo, erreklamatu alizateko, edo akats hori zuzendu alizateko. Eta gero betekizunetara joango ga. Ze betekizun edo zeintzuk parte hartu aldugu deialdi honetan. Danok, dia baremazioan edo izen emateko aurreskoletako ordezkoen zerrendan ditugun betekizunak, bai? Nagusia izatea, 16 urte baino nagusiagoko izatea, gero, herritartasuna eta kanpokoa bazara beste paper batzuk, baina orokorrak dira eta nahi sartuko. Azkenean ordezkoen zerrendan garen guztiak betetze ditugu baldintza horiek eta ez dut uste horre zalantzarik dagoenik. Eta, jakitea bebai, gaitasun psikosozialak edo egin beharko dugula klik, hau da, izena ematerakoan baimen batzuk eman muia ditugu. Besteetan egin dugun bezala,
adingabeen babeserako klik bat ikusteko gure espedientean ia horrelako delituri daukagun, beste klik batu bai egin beharko ditugu. Hau da, esan beharko dugu guk badaukagula gaitasuna lan egiteko partzuergoan. Eta gero hori demostrauko da, behin prozesu guztia pasa eta plaza lortu ezkero, egingo dozkue mediku azterketa bat, eta horria jarriko apto, no apto hori, bale? Eta hoxe, esatia honen inguruan. Gero, izen ematea egiten dugu, pasatzen da otsaila, eta noiz argitaratuko da, dana ondo bete, hau da, hautagaia nahi zen edo ez, gauza bada gauzak ondo betetzea eta aurkeztea eta hori dana, baina gero barema ondo eusko orduan. Lehenengo agertuko da zerrenda bat, eta hor esango eusko onartu ekasen prozesuan edo ez. Hor, 10 eguneko epe bat egongo da erreklamatzeko. Onartuak ez bagara, begiratu beharko dugu zergatik eta erreklamatu beharko dugu, bai? Eta gero ja, hortik aurrera, prozesua ez dakigu zenbat iraungo dagoen. Hau da, segun zenbat pertsona apuntatzen garen, prozesua luzeagoa, motzagoa izango da, eta epaimaiak be, segun zenbat pertsona apuntatzen gan, gehiago edo gutxiago izango dira. Badakizu epaimaiak pertsona langile finkoak bai egongo diela epaimaietan, bai? Orduan, beraiei lan hori egiteatuko jakue, Eusko Jaurlaritzako norbaitekin batera, baina, orduan, izen ematea egongo da, agertuko da zerren bat, onartuak edo ez onartuak, orduan. Hasiko da prozesu hori, eta agertuko da behin-behineko zerrenda bat, hau da, behin barematzen gaituztenean, agertuko da hautatuen zerrenda bat, eta ordezkoen zerrenda bat esango dugu. Hau da, plaza lortu debenak eta ez debenak lortu. Plaza lortu ez debenak artean, edo lortu debenak, baina uste debenak puntuazio gehiago eukideako leukela, eukiko dabe bai aukera erreklamatzeko, bai? Betiko bezala, honek 10 egun eta hilabeteko epe hori helegiteak aurkezteko, beti prozesu guztietan berdina di, 10 egunekoa eta hilabete bateko. Orduan, badakizu prozesu guztietan bezala, agertzen denean zerrenda, erreklamatzeko aukera egongo da. Gero, behin zerrenda atera eta lanpostu bat lortu ezkero. Egongo da, 10 eguneko epia lanpostu horrek aukeratzeko da. Gogoratu, hau azaldu behar da bai, aurten emango da prozesu honekin batera, leku aldatzera jaketa be emango da finkoentzat. Orduan, behin leku aldatzera jaketa horretan, finkuek beraien plaza hartuta gero, sobratzen dien plaza guztiak, ze jakin aurten leparteko guztia bai moztuko diala, denak buskatuko dira. Orduan, leparteko guzti horiek sobratzen dianak, hartu beharko dituzte lanpostua lortu duen pertsona finko berri hauek. Pertsona finko berri hauek esan zuzkoen 10 eguneko epean hartuko dela plaza. Ez dakigu online edo presentzial, hau da, izan lehike bai zerrenda argitaratzea eta 10 egun barru jotea denok Eibarrera 20 tandetan plazak hartera. Ez dakigu oso ondo. Beraiebe ez auken oso garbi, orduan. Lasai. Lehenengo aukeratuak izan behaga, plaza hori lortu behar dugu eta gero jasken da prozesua. Aukeratzen dugu plaza hori eta joan behaga kontratua sinatzera Eibarrera eta eramatera gure dokumentazio guztia da. Lehen komentau dugun titulo guztiak eta esperientzia eta hori dana, joan beharko ga entregatzera. Horregatik eskura eukitze hori. Eta gertatzen dabe bai, eta esan bezala osasun azterketa bat ingozkue, eta probaldi bat egon beharko dela jartzen da, hau da. Baina hori beti be, 6 hilabete baino lan gutxi egin badago partzuergoan. Ulertzen dugu prozesu honetan plaza lortzen deben danak, esperientzia gutxien 6 hilabeteko badauka, jende asko dago puntuazio horretara iritsiko da, bale? Eta gero, prozesu guzti honetan, badago beste gauza baita da, uko egiteko aukera. Ze badakit jendea bai uko egiteko aukeraren inguruan pentsatzen, edo segun noiz aukeratzen duten. Jakin, zuk izena ematen dozu, eta hau da prozesu independente bat. Ez dauka zerikusirik ordezkoen zerrendan egoteakin, edo beste historia batekin. Hau da, zuk prozesu guztia aurrera jarraitu zeinke, plaza bat lortu zeinke, baina sinatzerako momentuan ikustu zu joa. Jakin gainera plaza aukeratzerakoan ez dela
lurralde bat bakarrik aukeratzen, bezik EAE guztia hartzen da, orduan Bizkaia, Gipuzkoa edo Arabako lurraldean tokau aljat plaza. Orduan, azkena banaiz aukeratzen, libre gelditzen da, azkenengo plaza hori tokauko jat. Eta tokatzen bajat eta ez baja gustatzen, badago aukera uko itxeko, hau da, ni ez naiz joaten sinatzera nire lan kontratua, eta jarraitu dut ordezkoen zerrenda. Horrek ekartzen da guztiakin, hau da. Jarraituko dut ordezkoen zerrendan, beti tokau izan jaten, niri dagokidan zenbaki horretan, eta ez dauka inongo kalterik esango, edo zigorrik, bai? Orduan, nola badagun bigarren zerrenda bat ordezkoekin, ordezkoen zerrendan dago lehenengo horri deituko zaila, eta hartuko dago plaza hori. Eta hor arte nire azalpenako ingoz. Aintzane jarraituko baremazioak pixkatxo bat azaltzen. Orain, audioarekin arazoak barkatu. Bale, baremoekin sartuko gara, bale? Uste dut, guztiontza garrantzitsuena dena. Bale, lehendabiziko atalean daukagu aurretiazko esperientzia hezitzaile gisa, bale? Hau da barematuko dena. Hemen bi atal ezberdin topatuko ditugu. Alde batetik dago esperientzia orokorra eta beste alde batetik esperientzia espezifikoa, bai? Esperientzia orokor horretan, beste bi atal ezberdin topatuko ditugu. Haurreskola publikoetan hezitzaile moduan emandako zerbitzuak, barematuko dituen atala, eta bestalde, haurreskola pribatuetan hezitzaile moduan emandako zerbitzuak barematuko dituen atala. Bale. Haurreskola publikoetan, hor kontuan hartu, publiko moduan hartzen dela ere partzuergoko lan esperientzia. Bale? Gero azalduko dut hobeto. Eta pribatuetan, haurreskola pribatuetakoa bakarrik. Esperientzia espezifikora joten baldin bagara, hori ikusiko duzue dela haurreskolak partzuergoko lan esperientzia soilik barematuko dena. Baina ikusten duzuenez jartzen du esperientzia orokorraren baloraziotik bereizita eta eren osagarri. Bale? Orduan zezan nahi du honek. Ni adibidez, partzuergoko lan esperientzian jarriko ditut 18 urteak ditu dela, bai? Barematuko dut, edo barematuko da nire lan esperientzia, bai esperientzia orokorreko haurreskola publikoko atal horretan, eta bai esperientzia espezifikoko atalean. Uste dut ulertu dela, bai? Nola barematzen da? Kontutan hartzen dira hilabeteko multzoak, bai? 30 eguneko hilabeteak. Orduan, multzo kalkulua egiteko 30 eguneko multzoa hartuko da, osea, hilabeteko multzoa, eta hilabeteka baloratuko da, edo barematuko da. Orduan, esperientzia orokorrean, haurreskola publikoetan, hilabete bakoitzak 0,05 puntu balioko du, bai? Eta gehienez 7 puntu lortu ahalko ditugu. Eta haurreskola pribatuetan, hilabete bakoitzak 0,01 puntu izango du baremo moduan, eta gehienez 3 puntu lortu ahal izango dira. Orduan, esperientzia orokorreko atalean, 10 puntu gehienez lortu ahal izango dira. Eta esperientzia espezifikoan, haurreskolak partzuergoko lan esperientzia bakarrik barematuko den atal horretan, hilabete bakoitzak 0,1 puntu balioko du, eta topea 20 puntu dira. Orduan hemen, bakoitza bere matematikak edo egin beharko ditu, obviamente epaimaiek egingo dute, baina bakoitza jakin nahiko balu zenbat puntu edo lortu ahalko dituen, hor matematika purtxo bat egin, zatiketak eta egin beharko dira, eta orduan kalkulua. Topea, esperientzia hezitzaile gisa topea izango dira 30 puntu. Ikusten badezue, da esperientzia orokorreko batura, gehi esperientzia espezifikoko batura. Bai? Gero badakit galdera erantzunetan hemen galderak sortuko direla, baina pazientzia eta gero galdetu lasai, baina garrantzitsuena da jakitea hori esperientzia orokorreko atalean publiko atal horretan haurreskolak partzuergoko esperientzia barematzen dira berriro. Osea, bikoitza barematuko da. Hori da garrantzitsuena eta igual lo que nos vuelve un poco más locas, esango et. Urrengo baremoa izango zen prestakuntza akademikoa. Prestakuntza akademikoa puntu bat balioko du. Titulo bakoitzak 0,5 puntu
0,5 puntuko baremo hori izango du, orduan kalkula eginda, 2 titulo gehigarri barematu halko dira, eta kontuan hartu behar duzue, sartzeko alegatu ez den ondorengo tituluak izango direla, bale? Ni sartzeko aurrezkuntzako gradua erabili izan badut, grado horrek ez dit barematzeko punturik emango, bale? Ze sartzeko erabili dudana da. Hemen jendea, igual goi mailako titula erabili badu, edo beste zea bat, orduan bai barematuko zaio prestakuntza akademiko hori. Vale? Kontuan izan, deialdi honen baremoak, edo portzentaia ikusita, baremo guztiak hartuta, 175 gutxi gora bera dela lan esperientziaren, edo lan esperientziak izango duela pisu hori, 175ko pisua. Vale? Eta 125 gutxi gora berako bestea guztia izango da, bai? Prestakuntza akademikoa eta horren ikusiko ditugun beste baremoak. Orduan, ze gehiago barematuko da? Barematuko dira hautaketa prozesuak gainditu izatea eta ordezkapen zerrendetan egotea. Atal honetan gehienez 7 puntu jaso ahalko ditugu, bai? Alde batetik, aurreskolak partzuergoan hezitzaile finko izateko 2008an eta 2009an oposaketak egin ziren, bai? Oposizio fase horretan plaza hartu ez bagenu, baina gaindituta baldin baditugu, bakoitzangatik 2,5 puntu jasoko du. Topea 5 izanik, bale? Bani adibidez gainditu badet 2008koa, baina 2009koa ez, 2,5 puntu izango ditut. Bia gaindituta ditu dela 5 puntuak, eta ez baldin baditut gainditu edo ez naiz aurkeztu, orduan hor punturik ez genuke jasoko, bale? Eta honetaz gain, daukagu aurreskolak partzuergoko ordezkapen zerrendetan egoteagatik 2 puntu jasoko ditu. Bakarrik egoteagatik. Hemen bai, horre sindikatu ezberdinok edo bakoitza berezkarak izan egin genituen kontu honekin, baina momentuz horrela geratu da. Hori bakarrik egoteagatik ja 2 puntu jasoko ditugu, bale? Bale, urrengo baremoa izango ziren ikastaroak, bale? Hemen ikastaroetan topea dia 2 puntu eta ze ikastaro barematuko dira, hor jarri dizuegu, lehen zikloko aurrezkuntzako gaiekin zerikusia duten prestakuntza ikastaroak. Bai aurreskolak partzuergoak, bai hezkuntza sailak, unibertsitateak edo bestelako administrazio publikoek eman koordinatu edo homologatutako ikastaroak izango dira hemen barematuko direnak. Bale, orduan, puntuak banatuko dira ikastaro horien orduen arabera. Ikastaroa minimo 15 ordukoa izan behar da, barematu ahal izateko. 14 ordukoak edo hortik bera baldin badia, ez dira barematuko. 15 orduetatik 39 ordu artean 0,30 puntu jasoko dira ikastaro horrengatik, eta 40 ordu edo gehiagoko ikastaroa baldin badira 0,50 puntu. Gero ikusiko dugu, ze frogagiriak gero azalduta datoz, nola aurkeztu beharko dira ikastaro hauek, edo non topatu ditzazkegu ikastaro hauek eta bat, kontuan izan behar dugu, gerta daitekela enpatea egotea, plaza eskuratzeko dauden hautagaien artean. Deialdian jasota dago desenpaterako ze erabiliko dir, edo zeintzuk diran partzuergoak edo adostu dituen merezimenduen urrenkera, edo nola begiratuko da, edo nola ingo dan desenpatea. Orduan, lehen da bizi hartuko da esperientzia espezifikoa, hau da, aurreskolak partzuergoan hautagai horrek daukan lan esperientzia, edo mandako zerbitzuen esperientzia hori, partzuergokoa. Gero hautaketa prozesuak izango die kontuan, gero esperientzia orokorra, publiko eta pribatu hori agertzen dana, eta gero beste merezimendu batzuk. Kontuan izango dira desenpaterak. Lehenengo hartuko zan, enpatea baldin badago jaitziko ginateke hurrengora, enpatea baldin badago hurrengora, eta hori da prozesua. Orduan baremoak,
printzipioz horiek dira, alde batetik lan esperientzia eta gehien puntuatuko duena, bestalde oposaketak eta zerrendan egotea, formakuntza, gradoak edo goi mailako teknikari titulu horiek, eta laugarren baremoa ikastaroak. Hau edia, haurreskolak partzuergoko merezimendu lehiaketa honetan barematuko diren atalak. Bale, eta orduan frogagirietara pasatzen gara. Bai? Nola edo zer aurkeztu beharko dugun aurreko baremo guztiak justifikatzeko. Bai? Edo ze ziurtagiri behar diren edo danalako. Orduan, alde batetik, emandako zerbitzuen atalari dagokionak, bale? Lan esperientziari dagokionak. Haurreskoletako lan esperientzia ofizioz barematuko da, bale? Haurreskolak partzuergoa egingo duena da ofizioz hartu lan esperientzia hori. Orduan, ez dugu ezer aurkeztu behar. Partzuergoak enpresak egingo du berak ofizioz baremo hori. Ze gertatzen da kanpoko lan esperientziarekin? Hor bai, orduan deialdian agertzen da ze ziurtagiri mota edo aurkeztu beharko dugu. Bale. Deialdian ikusten duzuenez agertzen alde batetik zerbitzu horria. Jartzen du dagokion hezkuntza administrazioko organo eskudunak emana, honako jasotzen dituena, lanpostuaz jabetzeko eta usteko data, kidegoa eta espezialitatea. Bai? Ulertzen dugu zerbitzu hori izango dela publikan daukagun lan esperientzia ziurtatzeko edo barematzeko edo justifikatzeko. Bai, ze badakizuenez, ezigunean zerbitzu hori lortu daiteke eta normalian sigillo ofiziala darama edo QR kode bat edo dana delako. Vale? Gero daukagu, lan kontratua, non lan kategoria adierazten den eta gizarte segurantzako ziurtagiria, non agertuko den alta data, zentroaren izena eta altan egondako epealdia. Atal honetan ulertzen dugu dela, pribatuko lan esperientzia adibidez aurkezteko modua. Bai? Lan kontratua aurkeztu beharko genuke, baina horretaz gain gizarte segurantzako adibidez bizitza laborala. Ze bizitza laboral horretan ikusten da ze epetan egon garen lanean, zein izan dan zentroaren izena eta hori. Datu guztiak nolabait ziurtatzeko lan kontratu hori egokia dela eta ontzat hartu ahal izateko. Eta gero agertzen da beko partean, suposatzen dugu arazoak baldin badaude aurreko bi zerbitzu hori lortzeko, edo lan kontratua da nodalakoa lortzeko, jartzen du zuzenbidean onargarri den edozein frogagi bidez. Eta hor lege bat agertzen da, eta gure ustez aurreko biak normalian lortzeko aukera dago, edo bai lan kontratua eta bizitza laborala, edo bai zerbitzu hori lortzeko aukera gongo da. Baina printzipioz hori partzuergoko ofizioz, eta beste guztiak orduan ziurtagiri horiekin ikusiko ditugu. Ulertu lan esperientzian haurreskuntzako hezitzaile moduan egindako lan esperientzia barematuko dela. Hori kontuan hartu. Horrela jasota dago deialdian. Bai? Vale. A ber. Urrengo frogagiri, vale. Prestakuntza akademikoarena, hor gradoak, goi mailako titulua eta agertzen ziren horiek, hor printzipioz titulen fotokopia bidez egiaztatuko da. Bai? Edo eskubideak ordaindu izanaren frogagiria, tasak ordaindu izanaren frogagiria. Printzipioz arianek esan duena, hasiera batean suposatzen da igo beharko ditugula plataforma batera, gero titulu original hori eskura izatea gomendatzen dizuegu ze plaza bat lortuz gero, edo zuzendaritza batzordeak horrela erabakiz gero, aurkeztu beharko da. Ze gehiago. Segundutxu bat, ze dago tokia, saiatuko naiz norbait gehiago sartzen. A ber, lortzen dugu. Gero izango genuke prestakuntza ikastaroak. Hori, hitz egin dugu lehen,
ikastaroak barematuko direla, orduen arabera. Vale? Ikastaro horiek 6 urtagiri bidez egiaztatu beharko dira. Ze gertatzen da, Eusko Jaurlaritzak edo emandako ikastaro horiek ezigunean lortu alko dira, edo aldira, ze hor daude jada. Vale? Orduan, jarri dizuegu hemen pantailazo txiki bat, ez dakit ondo ikusten den, bestela gero ni sartuko naiz nire ezigunean, eta importa, eta erakutziko dizuet nola egin. Baina, bueno, hor sartzen zaretenean ikusiko duzue alde batean jartzen gure datuak agertzen direla, bai? Datu horietan momentu batean jartzen du uste dut ikastaroak edolako zer agertzen da, nire ikastaroak ikusten duzu hemen, eta botoitxo bat dago, bai? Eta jartzen du nire ikastaro guztiak ikusi. Hor klikatuz gero, zerrendatuta agertzen dira Eusko Jaurlaritzak dituen ikastaro guztiak. Hautagai bakoitzak egindako ikastaro guztiak. Nire kasuan, adibide moduan zuen jakiteko, agertzen dira Haurreskolak Partzuergoko egindako edo beraientzat amaitutako ikastaro guztiak, eta horietaz gain, adibidez psikomotrizitatean egindako ikastaroak Eusko Jaurlaritzak ematen zituelako eta homologatuak daudela. Bale, orduan, zerrenda horren ondoan, botoitxo bat agertzen da, titulo bakoitzaren ondoan edo ikastaro bakoitzaren ondoan, deskargatzeko aukera emanez. Deskarga hori egiten baldin badezue, PDF bat sortuko da, zuen ordenagailuan direktamente deskargatuko dena, eta PDF horretan, beko partean ikusiko duzue, ja QR kode batekin doala, bale? QR kode horrekin ja, digamos, ziurtatzen da, que la copia es buena. Esango dut edo partzuergoarentzako ja hori da konpultsazio baten modukoa, bale? Horrek ematen dio ziurtagiri izaera hori. Bai, saiatuko gara hori, gero nahi badezue, sartuko naiz ezigunean zuek ikusteko nola egin behar den edo zeintzu diran pausua, baina, bueno, printzipioz erraza da, bale? Bestela lasaiago ikusiko dugu gero. Bale. Eta ze gehiago daukagu, bale, eta gero daukagu oposaketa, klaro, hautagai askoren zalantza izan da, nola, batzuk ez dutelako goratzen, ez dugulako goratzen, zein izan zen gure nota oposaketa horietan edo dana delakoa, bale? Partzuergoak ofizioz barematuko ditu, bale? Partzuergoak zerrendak ditu, orduan hautagai bakoitzaren egoera begiratuko du, ikusiko du oposaketa horietan parte hartu genuen edo ez, eta zein izan zen gure nota. Orduan hori ofizioz egingo da, eta printzipioz gu ez dugu ezer aurkeztu behar. Gu sindikatu moduan zerrenda batzu ditugu, ja bakoitzan nahi baldin badu jakin zein izan zen bere emaitza, gu laguntzeko prest gaude. Baina, lasaitasunez hartu hau ze partzuergoak egingo du, eta printzipioz ondo egingo du. Epaimahaiak ondo egingo dute. Orduan, azalpena onarte. Hau izan da, utziko dugu hori PDF-a eta dana zintzilik egongo da gure webgunean, hau erabili du izan dugun, hau egongo da eskuragarri, edozein momentutan zuek ikusteko. Momentu honetan, hori bideoa geratuko da zintzilik ere, YouTubeen gaude transmititzen gainera, orduan YouTubeen ere geratuko da zintzilik, egia esan da ez dakit oso ondo nola kudeatu orain asuntua, klaro, mosten badu YouTubeen ja jendeak ez du aukera izango besta galdera erantzun horiek ikusteko edo ez ikusteko. Ez dakit Ariane, jarri audioa eta a ver, la tecnología. Txoin bamenduko detarian ez bestela ez ditu txiko seguro. A ver, lortzen du da. Ariane. Vale, orain bai ez? Bai, hori da. Vale, a ber, nola kudatu hau? 100 pertsona gaude, ez dakit zalantza asko dituzuen edo ez, gainera ez dut ikusten inor. Orduan, bi aukera ditugu. Edo hitz egin nahi duenak eskua altxa dezala eta aintzanei baimenduko dio hitz egitea,
edo txatetik irakurtzen ditut galderak, eta erantzuten ditugu altuan. Azkenan ulertzen dugu galdera gehienak orokorrak diala. Eta oso galdera espezifikoa badaukazue, eta lotzatzen bazarete, bihar deitu egoitzetara, eta Donostin Gasteizen edo Bilbon, lortuko dugu erantzutea, eta ez badakigu momentuan, saiatuko gara erantzunak topatzen. Orduan aintzan, ez pentsatzen jatzu txatetik irakurtzen baitxut galderak, ez? Igual errezagoa da? Bai, hala ere, olain nago pentsatzen, printzipioz, nahi badezue, abotza ez bazaizue importa, kamera kenduta, abotzaterako da, baina aurpegia ez da ikusiko, orduan igual norbait animatzen da hitz egitea, baina kendu kamera eta holan, etzarete YouTubeen aterako, bakarrikarian eta biokaterako gara. Galdera batzu daude, bitartean, pentsatzen dituzu bitartean galdera joango naiz erantzuten igual? Bota, bai. Galdera bat jartzen du, ulertot, edo biak kontratua eta zerbitzu horria sari danean da pribatuko lana ia aurkeztu behar den biak. Egia da, baremaziotarako, bere garaian, segurazki aurkeztu behar izan zenituen zerbitzu horria orduan. Zer esan, nik saiatuko nintzen dana aurkitzen. Hau da, kontratuak guk izan behar ditugu, azkenean bere garaian sinatu egunean eta kontratua sinatzen dugun guztietan kopia bat izan behar dugu. Ez badaukagu kontraturik galdu dugulako dana dalakoa gaitxik, saiatu lehike bai enpresa horretara joaten eta bertan eskatzen, eta ulertzen duguna da, edo bata edo bestea derrigor. Eta bizitza laborala, bai edo bai, azkenean bertan reflejatzen da, eta hori da, berez legala dana, azkenean edozein kontratu falsifikau lehike, edo edozein ziurtagiri falsifikau lehike, baina gizarte segurantzak horrixa oso zaila da. Lan esperientzia otsaiak batera arte, guk ulertzen dugu lan esperientzia dela azkenengo egunera arte, izen emateko azkenengo egunera arte, segatik, konturatzen bazate, beti jartzen dau edozein kurso, edozein gauza, izen ematea amaitu baino lehenago bukatuko dela. Orduan, lan esperientzia otsaiako 28 arte, baina hilabete osoak kontuan hartuko dira. Orduan, nik otsailaren 10ean betetzen badon nire azkenengo lan hilabetea, hor bukatu dako akortea. Egun solteak ez dira kontuan hartuko. Orduan, bakoitzak bere kalkuluak nahi baditzu, otsaila erdi aldera edo bukaera aldera eskatzen dago bizitza laborala, bakarrik lan hori esperientzia hori baduka, eta begiratu aldozu. Gaur egun bebai sartzen bazate, online eskatu lehik eta momentuan bertan jasotu zu, eta gutxi gora berako kalkulo bat egiten duzu, badakizu zenbat egun zoiazten, zenbat hilabete dien, hilabeteek kontatzen dira beti 30 marka, bai, 30 egunka, otsailako eta 8 eguna edukiarren, hilabete guztiak kontatzen dira lan egunak, eta gero zatiketak itxerakoan beti 30 egunka, bale? Hilabete bat berdin 30 egun. Kalkuluak egiteko hasiera eta bukara, eta hasiera data da, partzuergoa ireki izan egunetik, azkenengo 18 urteetatik, otsailaren 28-ra. Zer zenbaki arte komunida apuntatzea, hori ez dut ulertzen. Noiztik nora otsailan batetik 28-ra, baina tartean nik beti esatot bukara arte ez utzi. Lekualdatze lehiaketa egin nahi dugun hezitzaileok hau dena ez dugu egin behar, ezta? Ez, finkoak zaretenak ez duzue parte hartu behar hemen. Bere hezitzaldi honetan ordezkoak egon beharko zian, azkenean honek finkoi ez dute eragiten inondik inora. Lekualdatze lehiaketa beste prozesu bat da, eta horrengo da beste deialdi bat, eta ja daukagunean beharra izan ezkero, egingo dugu beste hitzaldi bat, baina bakarrik lekualdatze lehiaketari buruz. Azkenean oso prozesu ezberdinak dira eta pertsona ezberdinak hartuko duzu bakoitzean parte. Hurrengo galderia da, aurkezten dugun dokumentazio guztia lehen zikloarekin egon behar da lotuta eta hizkuntzarekin noski. Bai, lehenengo zikloakin bai, zelan esperientzia lehenengo zikloko hartuko da, eta gainera hezitzaile bezalako lana hezitzaile bezala indako lana izango da, eta kontuan hartzen moduzue ikasketak graduak eta horredanak, zerrenda oso laburra da, orduan ikasketa horiek egongo die kontuan hartuta, eta formazioa edo ikastaroak ordu gutxitakoak egiten dianean,
ulertzen dugu horrek 0-3ekin zer ikusi badauke, horrez da zalantzarik edukiko. Adibidez, partzuergoan egin ditugun guztiak, balio dabe. Gero, kanpotik egiten ditugunak, egisa esan, hor zalantza dauzkat, ze azkenean hori gero tribunalak berak erabakiko dauze. Hemen jartzen da benagatik da, haur hezkuntzako zikloekin zer ikusi daukenek. Orduan, 3-6ko zikloekin zer ikusi badauka hartuko da kontuan? Ez dakit. Izango dute gisa. Urrengoa, Gasteizko udala haurreskoletan zein ataletan puntuatuko da? Publika, pribatua, udala haurreskolak izanik publikoan. Haurreskola publikoak dira, Gero, euskara titulu guztiak puntuatzen dira, hau da, AB, EGA, hizkuntza eskola, azkenean hizkuntzetan ez da ezer puntuatzen, eta EGA nola derrigorrezko gauza badan sartu ahal izateko zerrendetan ez da puntuatuko bez. Gero hor deialdizean, hau igualentzan ez dugu azaldu. Egaren inguruan jartzen da, ez dagoela esertan igo, euskararen ziurtagirien erregistroan egoten bada. Hau, benetan, YouTubeen jartzen duzue euskararen erregistroa, agertzen jatzuen link bat, sartzeko aukera dago izenpe bitartez, edo baku. Bina da, bai, baku izenpe. Eta hor begiratu aldozu, ia zure titulua igota dagoen. Nik gaur goizian adibidez kuriositate sartu naiz, eta nire igota dago, eta nik ez dut inora bidali, eta ez dut egin ezer, Orduan, txorrada bada Googleen sartu, euskera titulen, nola esan dut, erregistroa eta begiratzea da. Gero, jakinda ez dugula lortuko plazarik merezi du parte hartzea? Ez dakit, horria bakoitzak pentsatu beharko dau. Ez dakit zergatik uste duzun ez duzula plazari lortuko. Igual oso zerrendan oso atzian bazar eta ez badituzu oposaketakin eta segurazki ez duzu plaza lortuko. Galtzen dituzu denbora eta 15,0 euro. Niretzat, olako prozesuak 15 euro ez botu asko suposatzen, balio dau, jakiteko bai olako prozesuak zelan funtzionatzen da ben eta esperientzia balda. Baina, hori gero denbora eta dirua da galtuko zona. Ez baduzu ezer lortzen eta ordezkoen zerrenda horretan, hau da, plaza lortzeko ordezkoen zerrenda horretan, ez basa oso goizan gelditzen, ez da esertarako balio, azkenean jarraituko duzu ordezkoen zerrendan berdin, bale? Jartzen da, formakuntza bakarrik, administrazio publikoak bakarrik onartuko dira, enpresa pribatuek, enpresa pribatuak emate dituztenak homologatuak izaten dira askotan, horregatik da garrantzitsua homologatuak izatea. Hau da, ikasik 0 urteko formakuntza begiratu beharko genituzke ikasikoak ia 15 ordu baino gehiago dituen, baina adibidez badaude online enpresa pilo bat ikastaroak emate dituztenak, diru ordaindu egite dituzu 2-3 astean eta segun zenbat ordu daukaten, jarri dugun bezala, hainbat puntu emango dute. Ez basarik gainera, baina kontuz, 2 puntu dira maksimo, hau da, 2 puntutik gora ikastaroak egiteagatik ez dau balio. Orduan, begiratu lehenengo ezigunean, ia zenbat orduko ikastaroak dituzuen, eta ondiokan denbora zaibizte ikastaro bat, edo 2 egiteko igual eskola pribatu horietan, bai? Online sartzezatea, formación online kursos, homologados 0-3, eta aukera pilo bat, presio pilo batean agertzen dira, bai? Gero, begirale tituluak esango nuke ez da aurrezkuntzako. Nik ez esango nuke ere. Nik esango nuke ez, beste zerbait badaukazu, hobe. Nik, baina, hori ja gero, prozesuan gainditu baduzu eta plaza ezaizuko meni, aukera bat uko egitea da. Baina, posible da plaza hartu eta gero eszedentzia hartzea adibidez uko egin beharrean, bai, sinatu aldozu kontratu eta eszedentzia, baina, karo, eszedentzia badakizu hau. Eszedentzia dauka, eszedentzia mota ezberdina dare, azteko. Umeen zaintzagatiko plaza horrek mantenduko zotzu, baina, karo, ez badozu nahi ulertzen dut, dela eszedentzia voluntario bat. Eszedentzia voluntario batek ekartzen dabena da, gero reinkorporazioa eskatu behar duzula partzuergoan. Eta partzuergoak esan aldotzu, ez dagoela interesatatu, segun ze momentutan eskatzen duzu reinkorporazioa. Igual, honek azalpen gehiago bia ditzu, orduan, igual telefonoz deitzen baduzu, azkenean nahiko komplikatua da.
Per printzipioz aukera dago hor kontutan izan kontratua sinatzen den noiz sinatuko duzuen kontratua, plaza eskuratuz gero, eta hortik gerora ja eszedentzia eskatu halko dan, edo hor epeak markatuko dute, edo datek markatuko dute eszedentzia hori eskateko aukera, edo dana delakoa, vale? Hori kontuan izan, osea, kontratua sinatu behar da, eta jun barzala behintzat egun horretan lanera. Vale? Baina, bueno, hori, eszedentzian kontua da como más complicado, orduan, badezue, hori ja, pertsonalago, kontsulta pertsonalagoa igual hobeto telefonoz eta egitea, bai. Vale, urrengo galdera prozesuan ia ez gaitasunen badutenek aukera gehiago dituzten. Ez dago lanpostu erreserba bat, eta hau galdetu diogu abokatuari, eta legala da, ze Madriletik datorren araudian ez du jartzen derrigortasunik dagoenik gure kasuan behintzat eta aurreskoletan erreserbarik egiteko, eta partzuergoak ez du horrela kontemplatzen. Urrengo galdera... Dago bat, ez dakit, uste gu saltau egin dugula. Parte hartzen ez badugu zerrendan aldaketarik egongo da? Puntu negatiboak edo parte hartu eskero gehiago... Ez baduzu parte hartzen, ez da ezer gertatzen. Ordezkoen zerrenda, independientemente doa, prozesu honetatik, meritu lehiaketatik. Alde horretatik, lasai. Ez baduzu prozesuan parte hartu nahi, ez duzu hartzen parte, eta listo. Gero ulertu, claro, ordezkoen zerrenda hori independentea da, baina egia da, ordezkoen zerrenda horretatik, hautagai askok, edo batzuk edo dena delakoa, finko bilakatuko diela. Ja ez dira egongo ordezkoen zerrenda horretan, noski. Baina, bueno, kudeaketa hori aparte egin beharko da, orduan, claro, ordezkoen zerrendan aldaketak egongo dira, bai, egongo die, ze batzuk finkapena lortuko dute eta ez dira ordezkoak izango, bale? Zenbat jende izango dan, zeintzuk, bueno, hori ikusiko dugu, ze prozesuarianek esan duen bezala oso luzea da, eta erpin asko ditu edo prozesu paralelo asko emango dira prozesu honekin batera, bai leku aldatzea finkoentzat, bai baremazioa ere hor egongo da momenturen batean, ordan adalakoa, bale, orduan, pazientziarekin hartu. Bai, urrengo galdera leparteko guztiak aportuko dira, bai, plaza B geratzen dianak ordezkoen zerrendara doaz, bai, eta esleipenak egongo dira, ba ez dugu ikusten, ze ulertu behar dugu langile guztiak iraiaren batean finkoak izango diala. Eta printzipioz ez da, badakizu gainera iraian ume gutxiago izaten ditugu, badakigu dogakotasuna ere hor dagola, baina ez dakigu zenbateko lan egongo dan. Orduan, hori aurre ikustea, ezinezkoa da, ez dakigu esleipenik egongo dan. Eta gero, bagian jendea jubilatu ala, hezkuntzara joan ala, zer gertatuko dan plaza horrekin, oraindik ikusteko dago, airean dago hori dana. Bale, urrengo galdera. Pribatuan lan egitean zentroak emandako ziurtagaria balio du, edo kontratu izan behar da. Lehen bezala, ulertzen dugu, bata edo bestea gutxienez bizitza laborala. Gero, prozesuan parte hartza ordenketa bankoaz egiteko, ze aspiron da lauretan agiri aurkeztu behar da? Ba, ez dakit ze agiri da hori esan. Ez dakit... Deialdian jartzen du ordainketaren ordainagiririk ez dela aurkeztu behar. Ja. Argi eta garbi jartzen du, orduan ulertzen dugu ez online, ez offline eginda, ordainagiri hori ez dela aurkeztu behar. Gidan, supuestamente gidan azalduko da nola egin ordainketa hori. Orduan, bale. Esperientzia noizte inora, partzuergoa ireki zenetik, azkenengo 18 urteak hartuko dira kontuan, otsailaren 28 bai? Gero galdetzen dute, eszedentzian egon bazara puntuatzen dut arte hori, kontratuarekin egon bazara bai, bestela ez. Kontuan, hemen, karo, zalantza egon daitekeari baremazioan egia da egoera babestu batzuk daudela, puntuatzen dutenak, bai, badakizuenez, adibidez, eszedentzia fiktizioak barematzen du, amatasunak barematzen da, eta bar, naizta kontratupean ez egon, bale? Egoera babestuak deitzen dienak dia horiek. Ze gertatzen da deialde honetan? Deialde honetan lan esperientzia barematzeko zerbitzu aktiboan emandako lan esperientzia barematuko dela. Eszedentzia fiktizio bat ez da zerbitzu aktiboa adibidez. Bale? Hori kontuan izan, kalkuluak edo egiten dituzuenean. Bai? Bakarrik zerbitzu aktiboan egondako denbora hori barematuko dela.
Bale, horrengo galdera da, goi mailako heziketa bereziak baliokideak puntuatzen duen. Ez. Zerrendamentzat ez banago okerre aintzan ez da agertzen. Urrengo galdera da, otsailean 1-tik 28 tituluak aurkeztu beharko dira. Bai, aurkeztu beharko dira, baina ez dakigu nola. 1-tik 28 aurkeztu behar da dana. Barematu izen eman eta barematu nahi duzun guztia. Bale? Gero, aurrezkuntzako diplomatura baliogarria da. Karo, aurrezkuntza da edo sarbidea, hau da, edo derrigorrez izan behar duzu izena emateko, edo adibidez, diplomatura eta goi mailako zikloa badaukat aurrezkuntzan, baliogarria da puntuatzeko. Ze bat erabiliko dut parte hartzeko bezala izango dugu, oinarri bezala, eta beste izango da puntuatzeko. Gero, posak eta arruntak, ez dugu aurre ikusten egongo diala, ze momentu honetan 300 piku plaza hauek finkatzen denean, aurreskoletako langile guztiak 100% finkoak izango dira. Orduan, ez dut uste, hurrengo, 3 urtetan edo, legeak esaten dau, 3 urtero posaketak egin behar diala. Orduan, denbora, ez dakigu egongo dira. Urrengoa da, prozesu honen ondoren, ulertzen da plaza lortzen ez dutenek, operen bat gainditu dukita, logikena epeitra. Bai, aukera dago, eta orain ere aukera dago bide hori zabaltzeko. Hau da, esan nahi dut, norbaiteko posaketak gaindituta baditu, eta bide juridikoa ez badu ireki, denbora ez dabil. Bide juridikoa erabiltzeko ez dakiguna da, ia denbora emango dion, deialdi honetan edo azken hilabete hauetan epaileari bere epaia emateko eta finko izaera lortzeko. Orduan, aukera bat da eta interesatuta dagonak deitzeko eta azalduko diogu telefono sobeto zela goian prozesu hori, bale? Finkoek noiz izango dugu esleipena ez badakizu, guk nola jakingo? Finkoek izango dituzte lekualdatze lehiaketa. Ez dakigu noiz izango dan. Oraindik ez digute argitu eta udaberrian izan behar da, derrigor bai edo bai, ze beraiek uste dituzten plaza horiek, lehen esaldu bezala, hartuko dituzte prozesu honetan plaza lortu dutenak, eta denak irailaren batean lanean egon behar dira. Orduan, irailak bata baino lehenago, lehenengo egingo dute lekualdatze lehiaketa finkoek, eta gero aukeratu beharko dute finkotasuna lortzen duten pertsonek. Bak ziurtagira zertarako gomendatzen dute ateratzea. Azkenean lehen esan duten, adibidez, Euskararen ziurtagiri egota daukat ikusteko, baku txartelarekin lortzen da. Adibidez lortzen da, osasun zentrora jun, Osakidetzako anbulategi betera jun, eta baku txartela lortu nahi duzula esaten baduzu, aukera dago. Beste aukera bat kasetagunen bitartez. Online ere aukera dago, Nik online adibidez ez neban lortu. Orduan, osasun zentrora joan nintzen, baina badago aukera udaletxe batzutan behitzen dabe, eta kasetagunetan be aukera dago baku txartel hori lortzeko. Azkenean da, ziurtagiri bat esango dugu, erabiltzaile bat, pasaitz batekin, eta gauza ezberdinetarako balio du, halako gauzetarako edo Osakidetzako zure karpeta ikusteko, digitalizazioan mundu honetarako giltza bat dela esango dugu. Lanaren modukoa, baina digitalean daukazu, eta orduan hemen Eusko Jaurlaritzarekin egiteko tramite pilo bat errestasuna ematen du. Kasu honetan ikusi Airenek aipatu den moduan euskarako titula lortzeko baku edo izenpe behar dezu, eta orduan gomendagarria daukitza, baina hori ja bakoitzak hiritar moduan hartu behar duen erabakia da esangoet. Bale, horrengo galdera da, orduan eszedentzia hartu balduzu eta lepartekoa bazara puntuatuko luke, ezta? Bai, lepartekoek eta eszedentzian egon direnak, bai. Baina umeen zaintzarako eszedentzian leparteko gabe egon bazara edo kontratu gabe, nik hartu aldi izan dut. Galdera goia oso pertsonalak die, orduan, kontuz, abertze ulertzen dugun. Ni lepartekoa banaiz eta umeen zaintza bateko eszedentzia hartu badut, puntuatuko dozta. Ordezko simple bat banaiz eta umeen zaintzarako eszedentzia fiktizio bat hartu badut, ez dozta puntuatzen, bale? Hori ezberdintasuna kontua neuke. Ze zerbitzu aktiboa kontsideratu daiteke soilik eta kontratupean balago. Gauza horiek kontuz. Gero, bi opetan guztire badakizu zenbat pertsona gainditu zuten opea, eta plaza hori, egia esan ez dakigu zenbat pertsona geratu ziren. Gauza horiek ja
oso zaila da kalkulatzea, ez dakigu ez da zenbat pertsonak hartuko duten parte, badakigu jende bate hezkuntzan ere badagoela lanean, baina agian berriro itzuliko da, orduan hori da futurologia egitea, eta egia esan, ez ausartzen hori egitera. Bai, 2008-ko ope zerrenda publikoak izanik ez daude denontzat eskuragarri, egon ziren bere garaian, baina gero kendu zituzten, eta gu dauzkagunak hori da hemen gure odeian topatu ditugunak, ez da egikigu definitiboak diren, zekar orain dela 17 urte, zaintzan ez nien geunden hemen, ez liberatu bat bera ere ez. Orduan, orain dela 17 urte gauzak desberdin egiten zian, eta dauzkagu zerrenda batzuk, ez dakit azkenak dian, baina hori partzuergoak ere ez ditu publiko egin momentu honetan. Gero, beste prozesuen plaza lortu dutenak, 28 izenan ez jakingo ditugu. Guk eskatu ditugu izenak, eta oraindik ez ditugu jaso, orduan, ahalik eta azkarren, azkenean pertsona horiek salbuetxita daude parte hartzetik, hau da, finkoak izango dianez, esan ziguten lehenbailen jarriko diala harremanetan, azkenean kontratuak sinatu behar dituzte, baina. Urrengo galdera, bide juridikotik plaza lortu dutenek nola egongo dira zerrendan? Puntuaren arabera, meritu lehiaketaren baino lehenago, bide juridikotik lortuko dutenak esan zigutenaren arabera. Gaur egun dauden plaza horretan egonkortuko dira, orduan, dira finkoak gaur egun dauden plaza horretan. Orduan, jazta, egonkortu dira. Beraien plaza da, finkoak dira, ez dago besterik. Gero, urrengo galdera da, bizitza laboralean pribatuen eginiko epeak azaltzen direnez, eguneratu egon behar da bizitza laboraleko data? Orain dela 2 urteko aurkeztea, ez dakit, aukera dago, ze gero partzuergoan egin badozu lan, gertuko dira partzuergoak, baina, eskatzea ere oraindik badaukagu denbora, gainera, online eskatu daiteke eta egun batzutara iristen da etxera, edota online eskatzen baduzu, momentuan bertan bebai deskargau aldozu eta hori entregau. Esan duzu titulak ondino ez dakizula nola aurkeztu behar ditugu. Batzuk ikasgunen daude digitalizatzen. Balio du? Aintzane, ikasgunen, nik hori ikasgun ez dut kontrolatzen. Nik ez dut kontrolatzen, besta. Nik suposatzen dut, titulo horiek baldin badituzte hori, esandako QR hori edo lehengo izan ditzen duguna QR horrek ematen dio ziurtagiri izaera hori. Orduan, ikusi beharko genuke ikasgune horretan nola deskargatzen diren, Eusko Jaurlaritzako edo dana delako sigilu hori edo QR hori daukan. Baina, aurkeztu behar da, Osea, egoteagatik hor eginda, ez du puntuatuko, aurkeztu behar da. Ez da partzuergoko lan esperientzia bezala. Hori da, Ezigunean ditugun tituluak hor daude, zerrendatuta daude, baina deskargatu behar dira eta aurkeztu behar dira. Naiz eta ezigunean agertu, naiz eta hori bakarrik, salbuetzita dago bakarrik Euskararen titulo hori, bai? Euskararen tituloa bai jartzen du ez dela aurkeztu behar, lehen arianek aipatutako web horri horretan baldin badago. Gero PDF-a lasaiago ja ikusten duzuenean gure webgunean zintzilik eta ikusiko duzue zein den webgune hori. Eta orduan hori da, salbuespen bakarra esango dut, bale? Beste guztia gauza batzuk ofizioz dira, baina prestakuntza eta ikastaroak aurkeztu beharko dira bai ala bai, bale? Orduan deskargatu. Hor ja kontua da kopia moduan hartuko duten edo QR horrekin kopia horrek hartzen duen pisua eta hori ziurtagiri moduan aurkeztu ahalko den, bale? Bale. Gero beste hurrengo galdera jartzen du haurreskuntzan irakasle bezala indako esperientzia puntuatzen duen. Ez berez ez hitzaile bezala lan egindako gauza bakarrak eta batzuk galdetuko zu eta zergatik orduan ez eskola publikotan bakarri irakasle bezala dian, badibidez badoelako aurreskola publikoak, gazteizkoak bezala, 0-3 lan egite dituenak eta publikoak diana, bai? Horregatik ez berdintasun hori. Pribatuko kontratuak nola lortu? Enpresara joaten, nik bestela ez dakit nola lortu daitezkeen. Ez baduzu enpresa, berez izan behar duzu kopia bat, ze sinatzen duzunean bat eman behar dizute legez, eta bestela enpresara bertara joan da. Ez dela lan kontratu ez badezu ez baldin badago aukerarik, orduan bai enpresa horren zerbitzu horri edo enpresa ziurtagiri hori lortu beharko zenuke,
non espezifikoki jartzen duen zein izan den zure lan kategoria, zeintzuk izan diren datak, edo epea, hor lanean ondako epea, eta bizitza laboralarekin bat etorri behar da. Gero epaimaiak erabakiko du, noski, ea onartzen duen edo ez duen onartzen. Bai,